Badakit, film laburrak, laburmetraiak edo gauzak gehiago indakuare baseala, ez da? Zin gehiago indituzu? Bueno, egia esan da, ni gaztetan Andoainen ikasi nun Estibi eskolan, ez, ikusentzunezko eskola. Bai? Hortik jende asko atera da, ETV-en eta lanen nahi den jendea, kamaratan, ziur hemendik dauden batzuk, bai, baten bate buru moitu du, bai. Estibin ibilitakoa da. Ez dakitan asko ikasi zuten, baina antzian, ni bezala. Baina, bueno, nik beste bide bat hartu nuen, irrati munduan sartu nintzen, kasualidadez, baina bertan sartu nintzen, eta bertan eman nituen 23 urte, irratin lanen. Ope! Beti gustatu izan du zait zinea eta ikusentzunezko mundu hori, baina ez duen horrela ezer egin. Eta urte asko pasata, ondoren, publizitate agentzi batetan sartu nintzen, Dimensionen, orain Lakremen nago, proiektu gastronomikoa dela, marketing gastronomikoa edo. Eta hor bai egiten ditu dela ikusentzunezko edukiak, gehien bat sare sozialetarako. Baina hasi nintzen pixkat, grabatzen, muntatzen, eta, saseatzen, ez? Eta gertatu zen, ni gaztean nintzenean, eta Clark Gable bezala ia nuenean buruan, eta gaztetan musika talde batetan abesten nuen, The Window Ventanas. The Window Ventanas. The Windows Ventanas, vale. Abestu, beste zer egiten ez nekielako. Abesten ere ez, baina, ninora abestu nahi. Etxan jarkin behar instrumento bagoten ez, da? Hoxe, eskenatokira ego, eta, ez, pixkat, aurrera bota. Eta zen musika mota? Bueno, garai, hau zan, 80. hamarkada amaiera, 80. hamarkada hasieran, orduan rock radikal basko, eta zegoen puri-purian, pixkat india azten, eta gu ginen xamurrago, ez tekladoarekin, eta, ez genuen, asko gesate zuten, igual gure garaiako, goize giritsi ginela, ez? Orduan pizkat pop rock edo, hola. Estilo nahiko nahasia zen, ze gauza asko jorratzen genituen, baina, horrekin aritzen ginen musikan. Eta talde horrekin, euki genuen aukera Suizalden bira bat egiteko. Lagun baten bitartez, lortu genuen bertara euskal talde asko jute ziren, zean eskuatak etxe okupatuk eta egoten ziren, eta nahiko eskena polita zegoen bertan jotzeko. Aukera auki genuen bertara jutea. Hau izan zen, 82. urtean, pasaden mendeko 82. urtean. Orduan nik kamara eraman nuen eta grabaketa batzuk egin nituen, baina besterik gabez. Kaxoian gordeta gelditu ziren, eta asko ze urte, orain dela 5-6 bat urte, gure bateria zen Alberto zendu zen. Eta orduan nik pentsatu nuen, zinta, ze orduan zintatan grabatze zen, ez digitalean, orain bezala. Zinta horiek berreskuratu, digitalizatu, eta bere alargunari bera ateratzen zen irudiak bildu, eta ez, opari gisa eman, ez, pixkat, opari omenaldi gisa. Kontua izan zen, digitalizatu ondoren, bertan zegoen materialarekin, beste film labur bat gauzatu nuela, hori aurkeztu nuen Dock of the Bay zinemaldira, Donostian egiten zen zinemaldi batetara, musika dokumental zinemaldi bat, gainera orain dela gutxi esan dute, ezin dutela jarraitu, eta bertan bera utzi dute proiektu hori. Eta bertan, ikuslegoaren saria jaso genuen. Beraz, garrantzitsuena. Bi film laburrekin eta biekin saria jaso. Eta orduan martxatu eta orain 3. Ona. Eta ze topatuko deu labur metraia hori ikusten badeu? Badu ere testigantza puntu bat, azken baten garai bateko testigantza, eta orain ikusten dituzun gauzak, garai hartako, orain arrarok egiten zitezkizun, ez? Adibidez, junginan Suizako irrati batetara, elkarrizketa bat egitera, eta bertan estudioan erretzen, ez? Gaur egun, hori, zaizu okurritzen, ez? Baina, guain dela ezain beste... Grabatzen zen duen lasai asko, eta horto grabatuta, eta guain ezingo zan grabatu ia, ez da?
ez du erretzen ia inun, ezin du erre, eta leheno medikua jute zinen, eta medikua bera erretzen zan, ez? Ala zan. Beitu, hemen, tomatia probatu ingo deu. Nada, desun probatu pixka dola, tomate berdetxo hau. Iparra mateu, Bai, jarriko degola, gatza botako jau pixkat, treki, eta probatu ingo deu. Zemuzkoa da, tomate txo hau. Eta tomate zapore daka, baino... Berezia. Zapore asko dago. Zapore asko dago, mardula dago, ez dago, emateu berde gogorra daula, ez. Zapore harraka, eta berezia. Nola zua zorrekin? Bueno. Oso ondo. Gatza bota aldi hau? Ez. Baitu, guain lagunduko ezu, gatza pizkatekin. Eta ingozuna da... Hola, fuertego. Fuerte. Noiz beikazio zegatzen bat, taka. Venga, eurrakin, vale? Audiokoa aserretzeko. Oida. Beitu, hola, papilla bat inbiar dugu, vale? Oso ondo. Hau egin behar dituguna, ja, nik hemen lagako ditut, irin berezi honetan prestatu deuna, eta hola, ja, papatuko dira, eta hola, gio potoloso geldituko da bere, bueltan dakana. Eta, Jon, podcast bat ere bai kudeatzen dezu, ez da? Bai, hori ere, bizitzan gauza asko pasarrizkit, bidean azaldu dira, eta izugarrizko zortea izan dut horrekin, ez? Zenik irrati gintza utzi nuen, baina beti gustatu izan du zaite, hainbeste urte, 23 urte irrati munduan eman da. Bai. Jendeak esaten zian, ez dizu pena ematen. Pixka baina, bide berri horretan ere gauza interesgarrik aurkitu ditut. Eta gertatu zen, podcast bat egiteko aukera eman ziatela, Guau plataforman eskaintzen da, EITB-ren audio plataforman, estamos dentro. Vale, estamos dentro deitzen da. Bai, gazteleraz da, dago euskerazko bertsioa, Oier Aranzabalek egiten duena, eta nik egiten dut gaztelerazkoa, estamos dentro. Eta zertan datza, estamos dentro zer nahi du esan, nun barruan zaudete? Estamos dentro, nun barruan, gonbidatuaren etxearen barruan, hau da, izaten dira elkarrizketa luzeak, bizi osoko testigantzak jasotzeko, eta berezitasuna hori da juten gera da protagonistaren etxera. Eta orduan, karo, gonbidatua anfitrioa bihurtzen da. Zestu zea orduan gonbidatua. Atzerritarra zuzea horrez da. Kanpotarra zuzea. Bai. Eta kontua da, askotan gertatzen dala, sortatzen dala giro berezi bat, non pertsonak kontatzen dizkizu gauzak, igual irrati estudio batean junda, ez lituzkena kontatuko. Etxian sentitzea eta orduan errexago igual, no? Beste lasietasun batekin eta eroso, eta elkarrizketak ere dira, lagunkoiak, ez dira itxusik ateatzeko, baina bai gertatzen dirala egoera politiak eta kontatzen dituztela, batzutan ematen dituztela testigantza batzuk oso potentek. Zenbat irauteu podcast honek? Hori da podcastaren puntu ona, ez? Du irratian zaudenean, iragarki daude, edo albistegia, edo beti, dituzu hor muga batzuk, ez? Eta podcastean... Bai, agur, irratean batzutan horren amostu inbiar diozu pertsona, eta godemora! Eta agur, da hor galditzen ja, erdibidian askotan, bai. Eta podcastak uste izun nahi aina. Zuk, bota, nahizun guztia, saiatu bertzera ere, zerbait entretenigarria eta interesgarria kontatzen, eta baita ere gero edizioak ere garrantzi handia du, ez? Piskat nola zatitu, nun musika sartu, edo nun ofa hotxa sartu zerbait kontatzen. Normalean ordu bete inguru izaten dira. Eta orduan asko kudeatzen dira podcasta, nik uste nun gehiago zuzeneko batzuk bezala, hola, ez da? Hori asko dago orain eta oso modan dago bideo podcasta, ez? Hau da, elkarrizketak izaten dira, baina kamarakin, eta horiek duten bertutea da, sare sozialetan partekatzeko, oso ondo funtzionatzen dutela, ez? Korte bat atera, ez? Hola mamitsua, eta hori saretan, ondo funtzionatzen du. Amu gisa botatzeko, eta... Gero jendeak elkarrizketa osoa entzuten duen ala ez, ez dakit. Eta gureak berezitasunen artean ere da, guk ez dugu karabatzen bideoan, eta argazki bakarra. Eta ez baldin badu nahi, hori ere ez, baina argazki bakarra ateratzen diogu, berari, ez etxeari, pixkat ikusteko kontestua. Zein dan, da. Prueba de vida, kasi, ikusteko, bertan gaudela. Eta gaiak, filmei buruz izaiten dezue, zure arlotan, edo bere arloa ateratzen diozue? Ez, beti bere arloan, hori da beste puntu interesgarri bat. Azkenen, nik aukeratzen dut nori elkarrizketatu.
Orduan, zuk aukeratzen dituzu, gustoko dituzun pertsonak, usten duzuna, historio interesgarri bat kontatuko dutela, ez? Orduan, ezakit, Daniel Inerari tiren etxean egon naiz, sukaldaritza munduan Dortalamoren etxean, hor kanpezun, Patxi Troitiño ere, kokteleria, beste historio batzuk, ez? Barratzeko historio. Gastronomian ibiltzezeate bai, gastronomia inguruan beti? Horrekin gutxi, ez hor gutxi lanean bai, lakremen, hor bai, beti sukaldari tarten eta horrelako kontutan, hor bai.